Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude? Nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretu hauek praktikatzen, espero dut baietz. Badakizu askotan zergatik ez dituzun zure helburuak edo ametsak betetzen? Ez diezulako behar bezalako garrantzi ematen, ez dituzu ezinbesteko bezala bizitzen. Bestela ziur aski? Beteta eukiko zenitun jada, jarraitu nerekin eta kontuatuko zea. Aurrera supertxikiak eta superfamilia. Ez ahaztu, trilogia derronetan dituzula supersekretu guztiak zure eskura oraintxe bertan nire web orrian. Ez denborik galdu. Askotan, helburuak nola lortu baino zergaitiak dira garrantzitsua. Gogoratzen naiz aspaldi duela urte batzuk ikasle batekin gertatu zitzaidana. Bere jarrera etzan oso egokia klasean, baino bere mina ikutu nion, zeintzan bere kutxuna bizitza honetan bere amatxo. Eta jakinaren gainen jarri nionian, edo bera kontuatu zen, min ematen ari zitzaiola amari, hortxe aldatuzun eta hobetuzun bere jarrera. Gaur egun eskolako kurrikulum berriek konpetentziei ireki diete bidea eta garrantzia handia ematen diete. Hau da, helburua lortzeko bideak nola diren edo bide horiek lantzea helburua lortzeko hori litzateke azken finean helburua, ezta? Noiz espabilatzen dugu gauza bat lortzeko? Urgentea denean edo beste erremediorik ez dugunean, demagun azterketa bat, ezta? Data bat daukagu, eta noiz hasten geha ikasten denok? Erremedio ez dugunean, bezperan ez? Bizitzan behar ezberdinak dauzkagu. Gorputzeko beharrak jan, edan, lo, hoiek dira. Buruaren beharrak, talde batean egotea, ez pertenentzi bat, baliotsu sentitzea, eta barrukaldeko beharrak zeintzu dira, batzuk diote arimarenak. Barrukaldeko beharrak zer dira? Haztea pertsona bezala eta laguntzea edo zerbait aportatzea bestei, ezta? Adibidez, pertsona baten beharra beti janarian pentsatzen ari den hori baldin bada oso mugatuak dira bere beharra. Gorputzak bakarrik gorputza asetuko duen beharra da. Buruarena zer da? Baliotsua sentitzea, talde batean babestua sentitzea, baina zer gertatzen da ezberdin pentsatzen hasten zeanean, hain maitatua izango zea taldean. Gehien beteko gaituena gauzak lortzerako garaian, gure barruko beharrak dira. Hau da, gu hazteko balio dutenak eta era berean bestei laguntzen dietenak. Kontuatuko zea. Demagun, haztea den helburu bat badaukazula. Bai? Adibidez izan daiteke asko maite duzula ura. Erreka, itsasoa asko gustatzen zaizula hor bainatzea eta min ematen dizu ze zikina dagoen den. Orduan zure helburua da erreka garbitzea eta garbitzen duzuenean lasai eta gustora bainatzea, ezta? Hori zure barruko behar bat lortzeaz gain bestei ere ematen diezu plazerra, ezta? Urroietan bainatu ahal izatea. Oso zergaiti boteretsuak dianean barrukaldekoak eta bestei laguntzea, famili, lagunak, edozein, askoz boteretsuagoak dira gure helburua betetzeko garaian. Hori da zentzu gehiena emango dizuna bizitzan. Ez zara hutsik sentituko eta era berean oso beteta sentituko zea. Kontatuko diazu eta ikusiko zu zein ongi sentituko zean. Aurrera superfamiliak eta supertxikiak. Ikon volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, ban, txiki, ban, ban, buelta.
bueltak eman